35 metro karratu ezkaz dituen ganbaran bizi da Julio Cortázar. Leihopean daukan maitxoan eserita dago. Atzen artean zigarreta eta beste eskuan kafe katilu bero-beroa duela. Margotek lotan jarraitzen du, erdi biluzik sofan etzanda. Negu gorria da Parisen eta apartamentuan hotza latza da. Heriotzaz, jelosiaz eta arteaz diarduen kontraeleberri bat idazten ari da. Abanguardiaren abanguardian beti, suizidio komertzial bat. Horri zuri bat jarri du mahai gainean, bere luma hartu eta zera idatzi du. Rayuela, 7. kapituloa. Margoten Espainien zapore gozoa eta kafearen mikastazuna nahasten zaizkio mingainean. Altxatu eta bere maitalearen gana aurreratu da, sofaren ertz batera. Bere atzerakuslearekin Margoten ahoa inguratzen hasi da, marrasten arituko balitz bezala. Bere ahoa modu basatian desiratzen du. Margotek begiak zabaldu ditu bat-batean, eta elkarri begira geratu dira zuzen-zuzen. Gero eta gertuago, siklope biren moduan. Eta orduan, bien hauek topo egin dute. Borroka lehun batekin hasieran, Espainetan koska bigunak eginez. Ondoren, musu sakon batean elkartu dira. Ahoak kolorez eta arrainez beteko balitzaizkie bezala. Eta gero, listu bakar bat sortu da bien artean. Fruta helduaren sapore bakar bat, eta Margotek bere kontra dardar egiten duela nabaritu du. Ilargi batek uretan egingo lukeen bezala. Zeure ahoa brebe atzarekin marrazten diat. Geure begia ziklopen gudan lerrokaturikan. Ahoak bilduta habitat guztia. Ilargi bat uretan bezala, nire kontra darda egiten duzula. Ilargi bat uretan bezala, nire kontra darda egiten duzula. Eskua zure hilearen sakontasunean, zazen dira suabe musukatzen garen bitartean. Gureak arraina mugimendua, irrikatzen dudan ahoa gorria. Askatasun zubirano zautatua, urriñak jolastuz barrukitan.
arnasa epelak itzulia Ilargi bat uretan bezala Nire kontra darda egiten duzula Ilargi bat uretan bezala Nire kontra darda egiten duzula Eskerrik asko.